oiu asko, pankarta ugari. Egia esan pelotalekoetan ez gaude ohituta honelako gauzak ikusten. Eta hortxe dituzue, lau protagonistak, Gerriko Gorriz, Bergara Bigarna eta Arretxe, eta Urdinez, Mikel Unanue, eta Jose Mari Zezeaga, dirua, mila gorri momentuz dirua parean da, eta gorria ari dira kantatzen artekariak. Jende askotxo, hogeita pelotalekoa atzekalde hori ez da beteko, baina gainerantzean, sarrera bikaina izan da, bibitako final honetarako. Hortxe dituzela, aste artean aukeratutako pelotak jasotzen gaurko protagonistak. Eta aurkez ditzagun, hauek banan-banan hartuta. Hor duzue Salvador Bergara, Bergara bigarrena. 78a ezkeroztik, txapelketa guztiak jokatu dituen Nafarra. Bostgarren finala du gaur. Txapeldun bitan izan da, bietan Martinikoren arekin, 85 eta 86an. Aurten esan behar da, frontoiz kanpo izan dako lesio baten ondorioz, bi partidutan ez izan zuela jokatu eta bere ordez, Bengoetxea laugarrenak jokatu zuela. Atzeko kuadroetan, Arretxe. Honek hirugarren finala du gaur, egungo bibitako atzelari txapelduna da. Iaz, Retegi bigarrenarekin batera jantzi baitzuen txapela. Galdutako finalean ere, Retegi bigarrena izan zuen lagun, eta esan behar da urten punta-puntako txapelketa ari dela egiten Luzaideko pelotaria. Gerriko Urdinez, aurreko kuadroetan Mikel Unanue, Donostiarra inorgakoa. Honek lehen finala du hau, pelotari bizi-bizia da, kolpe izugarria duena batez ere Aidez sartutako pelotetan. Añorgako ezkerrak, pelota zenbaitetan ezkutatu egiten du, ikusi egin beharko da, ze templetan kantxaratzen den bere lehen final honetan. Eta hor duzue, Jose Mari Zezeaga, temple falta izugarria duena, asko sufritzen du uberakoak txapelketetan. Eta honek ere bere lagunak bezala hau du lehen finala. Eskubiz gaur egun kolperik handiena duen pelotaria da. Txapelketa honetan lan txukuna egin du. Azken finalerdia berriz ikusgarria egin zuen. Oietxek lau protagonistak, armailak ikusitzak ezenez, poliki beteta eta pankartak ere ikusial izan dituzue. Gehienak Gipuzko arrenaldekoak. Mikel Jose Mari txapeldunak, lasartearrak zuekin, haupa Jose txapeldun, haupa Jose Mari txapeldun. Jende asko eta asko. Salvador Bergarak aterako du beraz partiduko lehenbiziko sakea. Horrek ez du partidurik erabakitzen, lehen sake horrek. Baina tira, ongi astea beti garrantzitsua izaten denez, hori ere alde hobe da kontra baino. Pampi Ladutx. Gaurko Leister ikusiko. Hemen egun txarra, badakigu Jose Mari Zezeaga asko dela eta atzelari oso ona dela. Eta fronto juntan, buruan sartu duen ez dakit nolaz. Salvador Bergarak atera du lehen da biziko sakea. Zezeagak eskuinez erantzun, Bergara ezker gantxoa txokoan utziz eta tanto. Partiduko lehen biziko tantua Salvador Bergarak egindu. Pampi. Horixe da zalantzari gabe, bi aurrelariak ere egiten ahalegindu behar dutena. Lehen da bizi, luze jo, ondoren kontrarioaren erantzuna, Aidez hartzeko modukoa izan dadin, eta gero erabaki. Bai hori da, eta Salvador Bergara ikusi deu, lehenbiziko tantotik hasi dela. Eta Mikel Unanueke izango duela ikan bere pelota aurreko kuadroten sartuko da. Nik ezartu jo biak oso, eta ez dute beldurrik. Orduan, uste dute atzelariak dominatzen badu, aukerariak hori izango diela, errematatzeko. Bigarren sakea ere atera du Salvadorrek, oraingoan ez duar Eide zartzerik izan. Zezeaga, atze-atzetik erantzunez, Salvador Bergara txokoan utziz, Unanue, gozatu gabe eta tanto! Mikel Unanuek! Eta aldaketarik, baina ondoren erako ere, konponbidea hartu beharko dituzte. Gurekin zerikusirik ez duten arazoen gatik, transmisioa zalantzan izan delako. Eskuinez defentsan oso ondo Mikel Unanue, Salvador Bergara, Zezeaga. Eta ez zuen asko falta pelota horrek gora joateko. Arretxe, eskuinkada bikaina,
Beratzi terditik, eskuin ez ondo erantzun dio, zeziaga berak ere. Pelota mozko egin nahi izan du hor. Jetsi egin nahi izan du, Arretxek. Atzera orain, zeziagak ezkerrez, seitik jaso. Arretxe, indarraundiz, pelota atzera. Beratzi terditik, jaso zeziagak, Salvador Bergara. Jaso eskuin ez unanuek. Arretxe, atzera. Zortzigarren kuadrotik, zeziaga. Arretxe. Unanueren ezker gantxoa. Arretxe, jaso. Zeziagaren zat, pelota jatorra, ez du gehiegi gozatu. Atzera Arretxe. Atzera zeziagak ere. Arretxe. Esunari zeziaga. Atzera. Eutsi Arretxek. Unanueren ezker gantxoa. Gurutzatu gabea, nahiz eta indartsua izan. Fernando Arretxe, berriro pelota jetxiz. Jaso Unanuek. Arretxe, Unanueri baztertu egin zaio pelota hori, baita zeziagari ere. Atzera Arretxek eskuinez. Zeziaga. Arretxe. Pelota asko arrotuz, zabal-zabalean du zeziagak, jetxi honek ere, eta kanto! Atera du sakea. Ezkerrez erantzun dio Arretxe. Ezkerre sartu behar izan du zeziaga berak ere. Ezker gantxoa da, Bergarak eta kanto! Eta zeziagaren erantzunak ia-ia argazkilariren bat buruan jodu. Luzegia izan da bai. Bergararen sakea. Eta bere alaxe izango da berriro. Korrika saio labur baina bizietako bat eginez. Sakea jotzeko prest. Hortxe duzue. Oraingo askoz ere laburrago azpi-azpitik. Jaso zeziagak. Zabalera ezker gantxoa, jaso Unanuek. Atzera Bergarak. Zeziaga eskuin bolea zezin. Eta nuko... Berak onea emateko hartu du. Hiru eta bi. Hirua mila bederatzi dauni, gorri. Eta lau eta bikoa ere bai, oraingo honetan sak... Bigarrena, egin dituzten lau tantoak, berak bukatu ditu. Eta esan behar dizugu, barnekaletik datorkigun zurrumurru batek dioenez, konpondo mendira, gauza konpondo mendira, eta notatxo bat idazten ario mendira komunikabideentza. Oso oizkoak ez diren oiuak ere badira hemen, pelotalekuetan oso gutxitan ikusi hoi direnak, eta entzun hoi direnak, barka. Baina gaur, ba, bueno, final bada, bi gipuzkoarrak batez ere oso gazteak dira, eta ekarri duten pelotazale taldea ere alaxe da. Jose Mari Zeziagaren pelotaka da itzela. Arretxeren erantzun arro-arroa. Atzera Zeziagak. Arretxe. Gozatuz. Eta Zeziagari oso onde utxiz. Ezkerrez Arretxe. Unanue. Ezker sotamanoz atzera oso ondo. Arretxek ekarri. Ezker gantxoa indartsua jaso Bergarak. Zeziagari pelota jatorra utzi dio Unanuek. Atzera zeziagak, indartxu, zazpian bote, amar terditik jaso Arretxek, Unanuek utzi egin dio zeziagari, oso goitik zetorkiolako pelota, Arretxe oso ondo erantzunez, aurreko pelota anuetan izan balitz, errebotean izango zen, eta horretan abantaila pixka bat baduten Nafarrek, Unanueren ezker gantxoa, jaso Arretxek, lehen botean, garbi-garbi, atzera Arretxek, eta tanto, bostetari! Jendea txistuka ari da, baina inolako motibori gabe. Arretxek guk garbi ikusi dugu hemendik, lehen botean jaso du pelota. Bai, bai, ondo gaso du, eta tanto honetan demostratu du Arretxek ze pelotari bikaina den atzetik, ja errebotetik, zezeagen pelota erreman. Zuelako eta orain berriz, ba asmatu ez duelako. Sake labur-laburra berriro Salvador Bergarak. Ozta-ozta eraman besterik ez, zezeagak. Atzera Bergarak,
Zuziaga. Arretxe, oso ondo erantzun, pelota ezker horma inguruan utziz gainera aldu emakoitzean. Ez zuen asko faltako iko txapa jotzeko pelota horrek. Ezker gantxoa, markatu besterik ez Bergarak. Mikel Unanue, jaso besterik ez Bergarak, Unanue. Jaso Bergarak. Ezeaga, eraman, ezker gantxoa Bergarak, jaso Unanuek. Eskuinez defentsan azken partiduetan asko zobeto ari da. Eman ezkia hundirik egiten, baina jasotzea ere ez da gutxi duen eskuinarekin. Eta 6 eta 2 ere bai. 6 eta 2. Sakea labur laburra oraingoan kantxaren erdi erdira eta tanto. Badaki sake laburroiekin. Era bat nasi dezakela uberako atzelaria eta orain arte alaxe lortu du. Aldageletarako berriro pelota zaleok. 8 eta 2 da markagailua. 8garren tantu ere sakez egin du Salvador Bergarak. Ezker gantxoa jaso Unanuek. Ezker gantxoa Bergarak jaso Unanuek. Arretxe, 5garren kuadroan pelota eta txopapera. 5garren kuadroan zuen pelota Arretxek. Zezeagari buruz gain pasatzeko aukera ere izan du. Ez dakit Zezeagak berak traba pixka bat ez ote dion egin, berak ere ala adierazina izan du aurpegia zegin duen keinu batekin, baina tira, huts nabarmena izan da. Oraintxe ikusiko dugu, Unanuek jaso, Salvadorrek hartu ezin boleaz, Arretxeri utzi, eta honen pelotaka da txapapera. Bai, hor aurretik, horrek haundia ezi tendio efektu horren Arretxen nahi zion eman, baina utzin du. Eskuin sotamanoz eramandu Unanueren sakea Salvador Bergarak. Dirua mila boste unik horri jaun andreok. Atzera Zezeagak. Eutsi Arretxek. Gozatuz orain Josemari Zezeaga. Zortzitik jaso Arretxek. Atzera Zezeagak, geixiago gozatzen ari da orain. Jaso Arretxek. Atzera Unanuek, ezker gantxoa Salvador Bergarak, Unanue. Txokoan, jaso Bergarak. Atzera Unanuek. Tortzi terditik. Jaso Salvador Bergarak. Fernando Arretxek, barka. Seian bote, jaso Arretxek. Zezeaga, indartxu. Askoz gehiago gozatuz tantu honetan. Arrotuz jaso Arretxek. Atzera Zezeagak. Pelotak ala bikaina jotzen ari da orain. Baztertu egin zaio Arretxeri. Txokoan Unanue jaso eta dejada Bergarak. Arretxek atzera. Unanue eskuin boleaz defentsan. Atzera Unanue. Arretxe, jaso. Josemari Zezeagari doakio, tantu nahasi xamarra. Atzera Zezeagak, ia goiko txapara ere bai. 9 terditik, jaso Arretxek. Ezker gantxoa Unanuerena, jaso Bergarak. Eta haze tantoa. Ezkero, horretara xe joan da amorratuta. Eta Pampila Dutx, estimagarriak dira benetan, horrelako tantuak. Eta horrelako amorraziozko keinuak. Bai, hori ikusten da gaina hemengo jendeak nola maitetxun olako tantoak eta apustuen portzentaiak gero eta gorriago, baina ez aztu azken tantuak Gipuzkoarrek egin dituztela eta esnatzen hasiak direla. Hasiera oso kaskarra eman ondoren. Fernando Arretxe mutil horrek du sasoia eta indarra. Zazpitik jaso ezkerrez Zezeagak. Atzera Arretxek. Ia bertara Zezeagak. Arretxek jetxi egin nahi zuen hor pixka bat pelota. Ez du gehiegi lortu. Arretxe. Ondo atzeratu. Eutsi Zezeagak. Atzera Arretxek. Baita Zezeagak ere. Atzeko kuadroetan da jokua. Zazpigarren kuadro inguru horretan. Atzera Zezeagak.
Jaso Arretxe. Atzera zezeaga. Arretxe, Jaso. Patxada pixka bat eskatu dio Unanue zezeagari. Jaso, Salvadorrek. Unanue. Arretxe. Atzera Unanuek. Arretxe, garazori gabe utzi. Jose Mari zezeaga. Ezker gantxoa Unanuerena, Salvador berak jaso du. Unanue berriro, potez erasoan. Arretxek gozatu gabe. Unanue gere bai, jaso bergarak. Atzera zezeagak. Ezker gantxoa Unanuerena, eta tanto. Mikel Unanue. Bueno, asustatu inda pezka peloten velozidadiek egin, Unanuek ziarrizko indarre ematen maitio pelotari eta hor igual... Zazpireuni eta esan behar izago hau izan dela Bergara bigarrena galdu duen aurreneko tantoa. Bestalde, Gipuzkoarrak azken bi tanto hauetan oso seguru. Unanueren sakea, oso luzea. Ezker gantxoa Unanuek. Bergarak jaso eta zabaleratu nahita, atzera zezeagak. Eutxi Arretxek. Unanueren ezker gantxoa berriro txokoan. Atzera Arretxek. Zezeaga. Jaso Unanuek. Bergararen ezker gantxoa. Arretxe. Jaso. Zezeaga. Atzera. Osimari Zezeaga. Eutxi Arretxek. Eutxi Zezeagak. Peloteoan dotoreari dira biak ere. Atzera Arretxek. Ezkerrez, Jaso besterik ez Zezeagak. Jaso Salvador Bergarak ere. Atzera Unanuek. Eskuin sotamanoz indartxu eta seguru Arretxe. Arretxe, pelotakadak aizkoa, jaso. Atzera zezeaga. Seiter diamote. Jaso Arretxe, arrotu. Zezeaga berriro. Atzera. Ez zuen asko falta horrek ere gorako. Jaso Arretxe. Atzera zezeaga. Oso atzera, bederatzitik jaso Arretxe. Eta ezker gantxo zoragarria Mikel Unanuek. Hortxe dituzue. Eta zer nolako bukaera izan duen Unanuek. Zabalerako keinu egin bai. Eta txokoan pelota. Hiru lau pelotazo bikainak eta Fernando Arretxek ba, indar askokin ere ere eman. Da azkenea ba, Mikel Unanue sartu inda oso oso ondo. Begarak etzi joan bi eta orduan lauiat junda beste pelota eta gaizki begarantzat. Azken talto nahez, diruan, aldaketa txiki bat eragindu. 1900 Gipuzkoaren alde jokatu nahi duenak, 700.000-ari. Azte tantoa, oraingoan, oraindik gehiago arriskatu, niaz zoragarria. Jaun Andreok, Mikel Unanuek eta Jose Mari Zezeagak esnatu beharre izan dute. 8 eta 2 jarri baitira atzetik, eta bai esnatu ere. Azte erreakzioa izan duten. Horra hor, Unanueren azken sakea, Arretxeren erantzuna, eta zeinen ongi bukatu duen tantua. Oso, tanto iteko suerte gehiago du. Dirua 1000 gorri da, Unanuek egin duen laugarren tantoa. Eskuin sotamanoz jaso du Bergarak, eta Zezeaga korrika eta presak aurrera joan ondoren, ez du nahi aina atzeratu. Eta 1000 gorri ez ezik, 1000 urdin ere bai orain. Ezker gantxoa markatu Zezeagak. Jaso, Unanuek atzera Arretxe. Pelota oso zaila, oso ondo eraman du hor Zezeagak. Atzera Arretxe. Ez
Arteaga. Ezker gantxoa Unanuek, jaso Bergarak, atzera Unanuek. Arteaga ezkerrez, atzera Bergarak. Arretxe. Pilota da bikainean, ondo baztertu. Ederki jaso Arteagak. Atzera Arretxe. Bikaina Arretxerena, jaso Arteagak ezkerrez. Atzera berriro Arretxek. Eskun Sotamano Bergara. Ezki ezer askorik lortu. Ezker gantxoa. Jaso Unanuek, oso ondo, jaso bakarrik ez. Bostean eragin dio botea. Eta orain erasoan, eta ez, orain goan ez. Arriskatu jakina da. Eta errematatzaileok badakizue. Zeman eta gehiago arriskatu, orduen eta posibilitate gehiago daudela bai tanto bikainak egiteko, baina bai tantoa galtzeko ere. Bai, arrisko handia da eta bilek onduan dira, ez? Tanto eitia edo utxitiare. Eta hor, bueno, Mikel, hor ezkerreko paretaz nola etorri den pelota hori, uste neetako zabaleat egiten da, alde bateat biratuz pelota eta negatik, ne ikusteko ne begitaik, baina hor entseiatu du nola Lemixiko bitantotan egin ditu bitanto hor, ba hiruagena sartzea, baina berda muiture. Hor uste dut ezkerreko pareten efektuak eman diola. Sake oraintxe ere gaiztoa Bergarak eta tanto. Sake ona benetan. Oso oso sake ona izan da bai. Laugarrena sakez. Mikel Unanuei berriz, sakez bakar bat ere ez. Hor ere, bada alde pixka bat. Alde batean Bergarak oso ondo sakatzen duela eta beste aldetik Fernando Arretxe saka jasotzeko ona baita. Eta hori... Kideen arteko portzentaiak bere horretan aspalditxoan. Eguneko 57. Gorrien alde apustu eginez. Oraingo sake ere azpi-azpitik eta tanto. Jose Mari Zezeagari badaki non eta nola min eman diezaioken Salvador Bergarak. Sake laburroiek beti nahasi izan dute uberakoa. Eta gaur ere, ba, pentsa, boskarrena, kantxaren erdi erdira joan da. Eta itxura batera, pentsaliteke, ba, aurrekoa baino erresagoa zela, baina horiek ere beti izaten dira erreskutsuak. Erresazen saka, baina badio di nervioso bizkoa, jarri dela bizkoa. Zezeaga, guain partidua aurreatu data. Dirua 1.000 reuni orain. 11:07, sake laburra. Ezkerrez jaso Zezeagak, asko arrotuz. Bergara, botez bere erasoak indarrasko galtzen du. Unanuerenak ere bai. Txapa gainera, pelota hori, Arretxerena. Eta txapara Bergara. Azze pelota eraman duen Unanuek eta azze aukera galdu duen Bergarak. Ez ditu asko izango horrelakoak. Ez. Hor Mikel Unanuen sasoia ederra da. Ze pelota jaso duen. Eta Bergarak hor pixkoat uste zuen, bere buruan uste zen tanto inazura ja. Eta pixkoat deskonzentratu egin da burutik pixkoat eta bipare eta horma bia bestena ez ditu utxiten pelotoiek. Baina nola pixkoat junden hor ikusten da. Eta benetan zoragarria Mikel Unanuek eraman duen pelota hori. Bere gorputza eraman lurrean etzan behar izan du. Ezinezkoa zirudien, ies egindakoa zen, inundik espero ez zuena. Eta hori eramatea, ez pentsa gero, nola nahiko meritua denik. Bergarak eginda ikusi duen tantori, galdu duen bigarrena izan da. Unanue, Zezeagari utzi dio pelota, Zezeagak ez du gozatu. Eutsi Arretxek. Zezeag atzera. Ezkerrez, baztertutako pelota jaso Zezeagak. Eta Bergarak berriro galdu. Salvador Bergarak berriro tantoa eginik ikusi du.
baina txapa gainera jo eta pelotak bi bote egin behar ditu. Tanto izan dadin. Eta oraingo hau, ba, lehen baldintza bete gabe geratu da. Txapa pera joan zai, hortxe duzue. Baztertu intzai ozeziagari, goiti izetorkion behar bada, ez da? Bai. Goixo-goixo etorri da pelota hori, eta askotan hori ediz zailenak, zen da ezbait da indarrik, eta jasotzeko eskuak eman behar dio milimetroan. Aldiz indarren heldu den pelota hori, ematen alde oso edo txokora oza balea. Hola, suabe heldu dialekan txarren adi, eta hor begarak demostratu du, nola ematen aldien txapa behera olako pelotak. 9 eta 11, Arretxe jaso unanuaren sakea. Berriro bitantura jarri dira gipuzkoarrak. Atzera Zezeagak. Haso Arretxek. Hortxe da Zezeaga. Bote arraro xamarra egin dio pelotak. 600.000 azpitik dirua. Haso Bergarak. Unanue Zezeagari utzi. Aukerako pelota atzera. Ez da ondo jarri. Ez da ondo jarri uberakoa. Utxe ginez berriro Arretxe. Haso Unanuek. Arretxe atzera ezkerrez. Eskuinez. Pelota desente ies egiten ari zaio azken tantu hauetan. Arretxeri. Atzera Unanuek. Seiterditik jaso Arretxek. Erasoan Unanue. Atzera orain. Eraman Arretxek. Zezeaga. Atzera. Eskuin sotamanoz jaso Arretxek. Zezeaga. Atzera berriro. Ez da ondo jartzen ari pelotari. Ekarri Arretxe, zer nolako pelota eraman duen. Atzera berriro Zezeagak. 6an bote, 9tik jaso Arretxek. Atzera berriro Zezeagak. Gozatu. 8.5tik, ia 9tik eraman Arretxek. Zezeaga berriro, atzera. Ekarri, txeginez, Arretxek eta txapara. Arestian esan dut, eskuinez. Pelotak ies egiten diola azken tantu hauetan, Arretxeri. Aurreko tantuan ere bai, oraingoan bigarrena izan du eta azkenean bat txapara joan zaio. Bai. Bai, hor pelotazo bikainak izan du berritze eta Zezeagak dominatu du. Arretxe ikusten da fallatzen, baina zenbat pelota sotamanoz ezkerraz eskubiz. Eta pelota hori ere jaia utza zen, baina aiatzen bada tanto da. Eske gero iten du efetua eskuin, eta orduan zaila da. Peloten borobilan efetuekin juten da eskuin da, hor zaila dira repatzea. 8.9 pelotakadatakoa izan da azken tantu hau, 10 eta 11, jaun andreok, 3. berdinketaren atarian izan gaitezke. Bana joan dira, bina ere bai, arrezkeroztik, partidua gorri, napar. Diru ere bai, diru ere 1.900 gorrien alde. Arretxe galdu duen hau, bigarna izan da, galdu duen bigarna eginda bera, berriz, momentuz luzaidekoak, ez du bakar bat ere, tantorik bukatuta. Ondo erantzun dio, oso ondo Arretxek. Unanuaren sakeari, eutsi ezkerrez Arretxek. Atzera Zezeagak. Arretxe. Josemari Zezeaga, 7.5tik. Pelota goxo jaso besterik egin gabe. Atzera Arretxek, oso ondo. Ezkerrez jaso Zezeagak. Bergara, jaso Zabaletik Unanuek. Arretxe, atzera Arretxek ezkerrez, oso ondo gozatu. Jaso Josemari Zezeagak. Atzera Arretxek. Jaso Zezeagak. Utsa Arretxek, jaso Unanuek. Ezker sotamanoz berriro ies egindako pelota Arretxek. Jaso Unanuek eta atzera. Eraman Arretxek. Atzera Zezeagak. Aurrera gi jartzen da pelota jotzeko. Atzera Unanuek. Ezker gantxoa. Jaso Unanuek. Salvador Bergara eta tanto. Zer nolako tantua eskaini diguten lau pelotariek. Hortxe dituzuen aparrak, elkarri animoak emanez. Elkar bultzatuz. Unanue. Salvador Bergararen
ezker gantxoa zabalera, ondo gurutzatuz. Jaso una nuez pelota zail hori, eta ondoren eskuin boleaz. Oso polita. Eta ematen du gaina, Bergarak ematen du, azpitik joku duela, orduan, hortako engainatzen da pixkat, Jose Mari Zeseaga. Ematen du, azpitik joku duela, eta orduan, azpitik ez da. Eta gero, azkeneko momentuan, ya, kambiatzen du bere postura eta boleaz ederki goxatzen. Aldaxe da, bai, baziru dien eskuinez sotamanoz bai. Pelota atzera jo behar zuela. Bai. Eta azken momentuan postura aldatu eta oso ongi boleaz denak ustekabean harrapatuz. Bai. Txokoan utzi du pelota. Amabi eta amar, tanto ederrasko ikusten ari gara final eder honetan. Bergararen sakea. Aso, Jose Mari Zeseagak. Atzera Arretxe, zer nolako pelotaka ba, zazkia pasatxoan botea, jaso Zeseagak. Txokoan erasoan, Bergara, atzera Unanuek, berriro nahiko lanekin, ekarri Arretxek, atzera Unanuek. Zortzitik, eutxi orain. Atzera Zeseagak. Jaso Arretxek. Atzera Zeseagak. Zapajanera ies egindako pelota Zeseagarena, Unanue, Bergara, atzera Unanuek. Zeseaga ezkerrez, Bergara karretxeri utzi, Luzaidarrak atzera. Zortzigarren kuadrotik, jaso Zeseaga. Atzera Arretxek, utxo eginez barriro eskuinez. Ondo bildu eta atzeratu Zeseagak, atzera Arretxe. Ezker gantxoa Unanuek, jaso Bergarak. Zeseagak gozatu gabe, atzera Arretxek. Jaso Zeseagak. Ezker gantxoa Zeseagarena, Bergararena. Eta Unanuek sartu eginda, gora joango zela uste genuen, baina ez, sartu eginda. Atzera Zeseagak. Jose Mari Zeseaga, zazpigarren kuadrotik, pelota pixka bat jetxiz. Jaso Bergarak. Arretxe. Zesearen zata aukerako pelota, atzera. Pelotaka da bikaina, ia zazpian botea. Bederatzi terditik jaso Arretxek. Ez zin haide sartu Unanuek. Jaso oso pelota txarra eta oso ondo eramandu Unanuek. Atzera Arretxe. Zeseaga. Arretxe. Horein arteko tantori ikusten, adoa. Zeseaga. Salvador Bergara txokoan. Mikel Unanue. Boterik ez dio egin pelota horrek. Txokoan berriro, jaso Unanuek. Eta Arretxe Gomitxa. Sotamanoz, pelota biltzea ere ez da gutxi bizaten. Gorpuz eta harima jona izan du Fernando Arretxek eta txapapera joan zaio. Amaika eta amabi, hemen ez dago ezertxo erabakirik. Partidua zortzi eta bian hasi den arren. Hirurogeita lau pelotagadatako tantoa izan da azkenengo hau. Lau pelotariak aldageletara eta gu Jurretako estudio. Zaleo Gasteizko hogeita pelotalekutik. Markagailoan ez da aldaketarik. Atxeen alditxo luze xamara hartu dute lau pelotariek. Amaika, Unanue eta Zeseagak. Amabi, Bergara eta Arretxek. Eta Jose Mari Zeseaga erasoan, bost erditik atzera joz. Zortzigarren kuadroan baztertu egintzai Arretxeri. Zabal-zabalean du aukera Zeseagak. Jaso Arretxek. Unanuek Zeseagari utzi, atzera Zeseagak. Zeit erdian bote, bederatzitik jaso Arretxek pelota arrotu. Atzera Zeseagak. Aze pelotaka da bostkarren kuadrotik, amargarrenera jodu. Atzera berriro Zeseagak.
Ezker gantxo izugarria, indarraundiz, baina gehiegi gurutzatu gabea. Unan horena, ondo jaso du. Bergarak. Beste ezker gantxo bat, Añor Gatarrak. Jaso Bergarak, atzera orain Unanuek. Jaso ezkerrez Bergarak. Zabal-zabalean du pelota. Zuziaga, ederki bildu, pelota txarra. Arretxerentzat, jaso. Atzera Unanuek, eskuin sotamanoz eraman Arretxek. Atzera berriro Unanuek, eskuin sotamanoz eraman Arretxek. Atzera Unanuek. Oraingoan ezkerra idez lagundu egin izan dio Salvadorrek Arretxeri. Zuziaga. Atzera. Eutxi Arretxek. Azpiter ditik, Arretxe, ondo eutxiz. Zuziaga, baztertu eta ez. Baztertu egin zaio pelota seigarren kuadroan. Amairu eta amaika. Amairu Bergara eta Arretxek. Amaika Unanu eta Zuziaga. Hogeita amazortzi pelotakadatako tantoa izan da azkenengo hau. Beste datu bat ere badako goratu beharrekoa. Bost tantu egin dituela sakez. Bergarak eta bat bera ere ez Mikel Unanuek. Eta bost tantu asko dira noski. Eta horrelakoek partidua erabakitzeko balio izan dezaketen oski. Zeseaga nahiko politia diela jokatzeko. Amairu eta meika. Salvador eta Fernando aurretik. Salvadorren sakea. Jaso Zeseagak. Ezker gantxoa zabalera. Jaso Unanuek. Arretxe. Zeseaga. Ez du gehiegi gozatu. Eutxi Arretxek. Zeziaga. Arretxe. Aso Zeziagak. Atzera Arretxek. Aso Zeziagak. Osta, osta. Zabalera. Bergarak. Aso Unanuek. Iaiak gora jodu. Arretxe pelota hori. Arretxe atzera. Jaso Zeziagak. Pelotinek ematen dut, beste baino bizio dela bizkoak. Atzera Unanuek, pelota gada bikaina. Jaso Arretxek. Zeziagari utzi dio Unanuek. Zeziaga laukerdirik atzera. Kantxan pixka bat gehixiago ibiltzen den pelota da, bai. Eta, hain zuzen, Nafarrek atera dutena. Bai, Bergara gateri du, bai. Jaso Arretxek. Zeziaga. Pelotaka da bikaina izan da Arretxeren hori eta tanto. Bai. Tanto. Pelotaka da bikaina eta tanto. Ama lau eta amaika. Ama lau Bergara eta Arretxek, amaika Unanu eta Zeziagak. Tantu bakarraren aldearekin. Mira. Urbildu zaizkie, baina harrapatu ez dituzte egin. Orain arte bi berdinketa besterik ez. Banakoa eta binakoa. Azken tantuak, hogeita amaika pelotaka da izan ditu. Fernando Arretxek horretea ikusi du. Indarian daula mutikoa. Sekulako sakea. Ekarri egin duela ere Zeziagak. Txokoan Bergara jaso Unanuek. Atzera Bergarak. Arretxek. Eutxi Zeziagak. Bergarak aidez hartzeko keinua egin. Arretxeri utzi. Jaso Zeziagak. Arretxe.
Ezker gantxoa zabalera, jaso unanuek, arretxe ezkerrez, atzera. Pelotakada zuzen hau xere. Eta tanto. Ama bost eta amaika, segiten ari dira. Eta horra hor. Horra hor. Unanue eta zezeagak ekarritako pelotazale talde horrek. Zezeagak zenbat eta huts gehiago egin, orduan eta gehiago animatzen dute. Oraintxe, baju xamar dabil, zezeaga azken pelotaga dauek. Berak galduak izan dira. Eta Josemari oiu eginez, jo eta su. Zezeagak galdu duen bosgarrena izan da eta beraz, bera da momentuz gehien galdu duena. Dena den esan behar dugu, arretxek izan duela bajualdik tiki bat, baina berriro ere gora egindu eta hortxe dago tartea, lautanko momentu. Paso unanuek, arretxe diutzi, atzera arretxek, botez jarri beharko du Zezeagak, amargarren kuadrotik, eraman. Paso unanuek, haze tantoa jaun Andreok. Zer nolako pelota eraman duen Zezeagak. Arretxe, Zezeaga kantxaren eskuin aldean. Azera arretxek. Egin gabeza otantorik ematerik, baina Zezeagaren erantzun horrek merezizuen tanto bat. Oso ondo jaso unanuek. Arretxe, unanueren ezker gantxoa, oso urrutitik, ia laugarren kuadrotik. Arretxek berak jaso, pelota txarra Zezeagaren zat, jaso besterik ez. Baina bote sartu behar izan du Bergarak, eta ezko ezer egin, bueno, kanto egin du azkenean. Hortxe duzue unanueren damua. Botez sartu behar izan du Salvador Bergarak, eta botez, ba, asko zere indar gutxiago eman ohi dio pelotari. Oraingo honetan, ba, pelota horri eman zekioke indarri gutxien eman dio, batere indarri gabe, eta hala ere, unanuek, ba, ez dakit zer egin nahi zuen, edo gauza asko bururatu zaizkion batera, edo zer gertatu zaion, baina behintzat, pelota errasenetako bat, tantu horretan zailagoak asko eraman ditu, pelotari errasenetako bat, ba, zeruetara. Galdu duen bigarrena. Eskotan izaten dira olako pelotak, bidai izaten die buruan, eta, ja, esaten den bezala, kabria pixka kruzatu iten die, eta hor pastu zaio, etzakiela, netz zabaleat botako zuen, edo atzea, eta gero, azkeneko momentuak sainetu indu idai ez, eta gora eman du. Dirua 1500. Zortzi eta bian bezalako xe aldea diruari dagokionez. Josemari Zezeaga. Bergara arretxe diutzi, arretxe gatzera, pelotaka da zuzena berriro, sei terdian bote, bederatzi terditik jaso Zezeagak. Atzera arretxe, ezker hor majo, seien bote. Indartxu Zezeagak. Eta goiko txapara. Goiko txapara joan zaio. Amazazpi eta amaika. Seitanturen aldea. Partiduko alderik haundiena. Yes. Lehen ere izan da. Bai, bai, bai. Zortzi eta bian. Orduan ere seitanturena izan da. Eta berriro beste hainbestekoa. Badiru di pelota horrekin ondo gomontzen dela txalarkoa eta mugaraitara. Bai, arretxe ematen dio pelota bizia dela eta Zezeaga pelota horiekin ez du ondo jartzen behar gortutza. Horain arte, bosteun eta amaika pelota gada sake honekin. Arretxe eriutzi Salvador Bergarak. Karri Zezeagak. Atzera arretxek. Paso Josemarik. Arretxe. Izugarri ari da. Ezker bolea indartsua unanuerena. Zezeaga, atzera. Unanue.
Ezeaga. Zeindar eskentzen dio berriz pelota eskerrez. Eskuinera ies egin dio pelotak Ezeagari. Arretxek ondo ekarri. Atzera Ezeagak. Bederatzutik, jaso Arretxek. Erabaki ezin tantorik, Imanuek, Ezeagaren zat pelota ona, berandu iritsi da Ezeaga. Ezker gantxo zoragarria, elektrikoa, eta tanto. Imanuek, arriskatu beharra dauka, zerbait egin nahi baldin badu. Jose Mari Ezeaga, tratu handia hartzen ari da, paliza desentea, eta aleginak egiten bai, baina orain ere, aukerako pelota utzi dio Unanuek, oso berandu iritsi da, eta azkenean batena Unanue berak egin behar izan du. Hortxe duzue, bere ezker gantxoa, elektrikoa izan da, zoragarria. Oso ona egin du, gantxo hori. Behar bada izan den arrematerik ikusgarrena, azkeneko hau, dirua 1500. Salvador Bergara eta Fernando Arretxe, ba, askok, txa. Arrazo iriketzutela erakusteko, ez dago egiten ari direna bezalakorik. Txapelketa osoan zehar, oso ondo jokatzen ari dira. Zpairu pelotaka da gora bera, zer nolako lana egiten ari den. Ikaragarria. Ezeagak noiz nahi zortzi kuadrara jotzen dio. Eta ezkerrez, berriro aideak entzeko ainako pelotakadak ematen dizkio. Unanueri aideak entzeko moduko pelotakadak. Indarrez eta sasoiz, zoragarri dabil. Ezker eskubi jotzen du ziarizko indarrakin. Unanue, atzera. Eskuin sotamano Bergara. Eta zer nolako tantua egin duen Unanuek. Erdi utza indu, baino, olakotan sartzen dela ikan ez daki, ba. Nik uste ondo iten duen sartzea, beste naz Arretxek ikusten du, igual, Jose Mariz ezea gaini hartu da duela, eta berak behar duela guain arriskatu danto, guain ikusten da, erri tarteta ipasten zaio pelota. Ez dute du efektua eman nahian egin hori? Piskoat, baina horre piskoat berandu iritsi da pelotari eta beso gain jotzeko partez jautzin zaio pelota. Eta hor du nindu erdi efetuekin. Atzera Jose Mari Ezeaga, kamairu eta amazazpi. Arretxe berriro indartxu. Atzera Arretxe. Baita Ezeagak ere. Ezker gantxoa, Bergarak, oso ondo jaso. Unanuek, Arretxe, Ezeaga, gainera joan zaio pelota. Unanue, eskuinez, jaso, baina kanpora. Jaso egindu, baina kanpora joan zaio. Gaur eskuinez, ez dakit ez dute den galdu duen lehen pelota. Lehenengoa bain, denera. Momentu ziru galdu ditu, partidu erregularra egiten ari da, errematatzeko aukera gehiagirik ez du, Arretxeten agoiti jotzen ari delako. Baina galdu ere oso gutxi egin ditu, bai. Hor ere pelota ona zuen Ezeagak, baina ez du gozatu, eta Unanuek ez du behar bezala bildu pelota hori. Amazortzi eta amairu, bostanturen aldea zaurretik berriro, Bergara eta Arretxe. ETB kantxako lehiakideen portzentaiak, gero eta korriago. Atzera, arroa. Bergararen sakea lehen motzaskoak jodituen arren. Ezeaga, atzera uberakoak. Jaso Arretxe. Azpitarritik uberakoa. Luzaidarra, ezkerrez, orain pixko bat ies egin dio pelotak. Botez erasoan Unanue, atzera Arretxak. Jose Mari Ezeaga. Arretxe.
Arteaga. Arretxe gendartxu batzera, seiterdia mote, jaso zeteagak. Ezkerra idez, erasoan Bergara, Arretxe katzera. Ezkerra idez, Bergara, ondo eskuinez Unanue, jaso Bergarak. Baztertu dintzai Unanueri, ezkerra gentsua sartzeko, jaso. Atzera Añorgarrak, eskuin sotamanoz, ondo Zeziaga. Eutxi Arretxek. Ezkerra idez, txokoan utzina izan du pelota Unanuek. Eta lehen esan dugu, arriskatu beharra dauka zerbait egitekotan. Bai. Orain ere alaxe egin du eta txabapera joan zaio. Ez du ondo harrapatu pelota. Hogeita amazazki pelotak ada izan ditu eta hogeita amazortzi garrena, ba, orain txe ikusiko dugu. Txabapera joan da. Ezkerra sartu da Arretxe. Ikus ezazue, txokoan utzina izan du, baina ez du behar bezala harrapatu eskuarekin. Hori, hastien bezala, ezkerreko paeta joindu pelota eta beste giro batean heldu da eskura, eta orduan pelotoiek txokoa lagatzie txarradie, ez die ondo sartzen eskun, da horire nehetzako eman bertzun zabalea, baina momentu hortan betire izaten da tantoiteko, orduan Bergara nola beti zabalea heldu den, ba, ikusten ditu bi gazteak, pizkoa nervioso, jokatzen. Oain ikuste dute, hau jadi guara bestiak eta bizkoat bagizu. Atzera Arretxek, pelotak da bikaina berriro, zazpian bote amargarren kuadrotik, jaso eskuinez Zeziagak, bote sartu behar Salvadorrek, jaso Unanuek, seitanturen aldea markagailuan. Benetan Arretxek egiten duen lana. Jaso Unanuek, atzera Arretxek. Arretxe, zortzigarren kuadrotik. Zeziaga, eta ez dakin igor zer egin egin duen, pelota gainera joan zaio behintzat, eta ez dakit ez ote duen etxi. Deja da, ez dakit, ian ez duen tiratu deja da, ikusten da, bera bizkoate, o nekatu da zela, o tanto hortan behintzat ez dio besua ondo zahaku gorputzare, esan behar dara pelota bizkoa gainean etorri zaiola, bote haundiozko pelotoiekin ez da ondo, zoberaik ondo ibitze Jose Mari, eta hor sartu intzaio bizkoa paparoan da ala despera indio dejada bat, egon gozun tantoa baina. Hogei eta amairu lehen aldiz, zazpitanturen aldea Unanue. Eskuinez ere atzera Jose Mari Zeziaga eta kanpora. Jose Mari Zeziagaren eskuinka da, eskuineko koltsoi horretara joan da. Hogeita bat eta amairu. Hogeita bat eta amairu, eta hemen ez dirudi Gipuzkoarrentzat zere eginik dagoenik. Bederatzi tantu jarraian egin beharko lituzkete, eta hori ezinezkoaren urrengoa da. Nafarrak atzean seguru eta aurrean aukerak aprobetsatu. Ikusi duzue. Partiduko azken sakea izan daitekeena. Salvador Bergara. Sake arroa eta luzea. Eskuinez jaso Zeziagak. Ezker gantxoa, Bergarak, atzera Unanuek, Arretxe, eta kanpora joan da. Amalau eta hogeita bat. Amalau, Unanuek eta Zeziagak, hogeita bat, Bergara eta Arretxek. Ez
Guztian bezala hori entzaiatu da, indar ematia hor jasotzeko partez bain. Ne ustez pixkoa tantoa ez bazen bera galdu bestiak ingo zuten, eta nervioso ikusten diot, eta hoi normala da, ez? Bestiak oita batea die, eta pasaken badu indarra eta sasoia motiko horrek, eta ematen dio, pelotari ez dio bate pulsa eta goxatu iten. Olako egunetan gaina uste dute pixkoat berare indartu iten dira, eta hortan ikusten die pelotari handiak, igual ez balin bada urte guztian ondo bitzen eta eskuti, baina hor hori ikusten da badura nahiko sasoi mutik horrek. Unanueren sakea. Jaso Arretxek. Zizeagari utzi Unanuek, atzera. Uberakoak, pelotakada bikaina, margarren kuadrotik eraman Arretxek hori ere. Ezker gantxoa, Bortitza eta tanto. Amabost eta hogeita bat. Amabost eta hogeita bat. Mikel loiukatzen dute pelotazaleek. Amabost eta hogeita bat. Horain ere, azken tanto hauetan ere, ba bueno, egin behar duena egiten ari da inorgakoa, baina jakina, hemendik aurrera, ausardiaz gain munduko suerte guztia ere alde izan beharko luke. Bai, eta hor Fernando ikusten du lehenotik, behatziko alotik eman itentzen duen, bizkoa jaso du ez, faiatzeagatik hori azkeneko tantua inberdurako. Bestenaz, uste dut indar gehiokin joko zuen. Atzera, Zizeagak. Ezker gantxoa, Unanuek. Atzera Arretxek. Atzera Zizeagak. Ezker gantxoa berri du Unanuek, ez duen garrapatu. Atzera Arretxek. Unanuek. Ezker gantxoa zoragarria. Eta tanto. Amasei eta hogeita bat. Amasei Gipuzkoarrek, hogeita bat Nafarrek. Azken irutantuak berriro Gipuzkoarrentzat izan dira. Eta azken biak, ba, ezker gantxo zoragarriak. Hori da, Mikelen Unanuen jokoa, berdu sartu. Eta ne ustez bestiak dominatu induelako behintzat, ez da botetik asko sartu da, botetik, eta boteaz gero Salvadorrekako kuzatu du indarripe, baina kuzatu indiota bera eskuinaz jot du. Unek inberdu berak egin jokoa eta berak sartu, ezkerraz da oso peligroso da, Mikel emate, guain ze gantxo eman duen hori bere joko hori da uste. Guain ikan izaten alda saltza pixko bat. Unanue. Bere sakea. Arretxek ikora. Amazazkita hogeita. Tanto bat hobi gehi oite maitu. Denak sainatzen aldi hemen, eh? Bai, horrendik artekariek badute lana, horrendik paperera egiten ari dira. Eta esan behar dugu Unanuek bergara bigarrenarekin berdindu duela egindako tantoetan. Bederatzina biak. Atzera, Zizeaga. Unanue. Ezker gantxo indartxua, jaso bergarak. Zizeaga. Jaso Unanuek, bergara den ezker gantxoa. Eta Arretxek, utx! Egin pixka bat urbindu ezkero, ikusi dugu. Arretxeren aurpegi ere, oso aurpegi estua zela. Izaten alden gauza da, horiek guain tantoa galtzeko, zango da. Ni guztiz, ala, bukatu duela partidua. Unanueren sakea, arroa, luzea, gantxaren erdira. Jaso Arretxek, Zizeaga. Arretxe. Zizeaga, ies egindako pelota, jaso bergarak. Atzera Zizeagak. Atzera berriro. Ezkerrez, Arretxe. Unanueren ezker gantxoa, luzea. Oso ondo bergara, jaso Unanuek. Atzera,
Bergarak, eskuin sotamanoz, pelota txarra zuzegaren zat, osondo ezkerrez. Arretxe, pelota jetxi egina izan du. Unanue, kanpora joan daiteke, eta kanpora joan da bai. Hogeita bita amazortzi, zuk esan bezala bukatu da partidua. Hogeita bita amazortzi, Nafarrak txapeldun, Bergara eta Arretxe. Hortxe ikutu ebiak eta hor galtzaileen aurpegia.